ikastolarekin Urruñan Kantaldia! Urruñako ikastola eta Ziburuko Piarres Larzabal ikastolaren alde. Azaroaren 27an Urruñako polikiroldegian Arratsaldeko 4ak eta erditan Txalapartanian. Urruñako ikastolako haurak Ziburuko kolegioko ikasleak eta ondotik Imanol kantatuz! Arratsaldeko 7etan Egomeria! Talo eta txingar! Kuskustu txarangak animaturik! Txartelak aintzinetik salgai dira! 10 eurotan! Urruñako trinketean, turismo bulegoan eta pausuko saia ostatuan! Eta tokian bertan, 13 eurotan izanen dira! Azaroaren 27an! Kantaldia! Urruñako polikiroldegian! Urruñako Ziburuko ikastolen alde! Azia ikarte eta Goierriko ikastolen laguntzarekin!